Abiadura biziko erritmoak ekarri ditugu aste honetako musika zuzenean telebista saiora. Iruñan izan gara The Guilty Brigade taldearen entxegu lokalean. Punk rock erritmo bortitzak jorratzen ditu laukote nafarrak, amorruz eta ostia txarrez. Honekin guztiarekin batera, albisteak eta asteburuko agenda txikia. The Guilty Brigade talde nafarrak abiada biziko ibilbideekin du, 5 urteetan estudioko 4 disko argitaratuz. Estudioko azken emaitzak No Apto para Acuerdos izena darama, eta bertan 12 punk rock kantu oldarkor biltzen dira. Nagusiki gaztereraz idatzitako hitz pozointsu eta azidoekin. Gartxot, Iban, Xabi eta Nestor dira The Guilty Brigade banda. Taldearen iragana, oraina eta gero ezagutzeko entxegu lokalean egin dugu hitzordua beraiekin. 2012ko udan hasi ginen, eta 2013ko urtarrian edo grabatu genuen gure lehen diska, eta kaleratu genuen martxoan, 2013ko martxoan. Eta bueno, geroztik ez gara geldirik egon, eta etengabe hori mugimenduan, sortzen, biran, eta hori. Gero, bueno, lehen diska Desbirantu deskontrola izena du. Bigarrena atera genuen 2014ko martxoan baita ere, Hacia el Infierno. 2015ko martxoan hirugarren diska kaleratu genuen, Polvara Whisky and Whisky izenekoa, eta 2017ko pasaren martxoan azkena, bai, No Apto para Acuerdos. Vivimos para ganar y que no me arrepentiré. Tú solo deja de estar y sácate otra más, que esta noche tú y yo. Nafarrako talde askok egiten duten bezala, Iker Piedrafita soinu teknikariaren El Sótano estudiotan grabatu dute disko berria. Azken diska honetarako bai egin genula prestakuntza lan bat sakonagoa. Grabatu genuen aurretiko premaketa bat, neguan, pixkat aurrerago, batez ere lanketa hori gehiago sakontzeko, ez nolabait. Eta hori, lanketa sakonagoa izan da nolabait. Eta gero, beti Ikerrekin lan egiten dugu oso gustora, guretzen gaitu oso ongi, eta ez dakit, oso ongi moldatzen gara berekin. Punk rock doinu gogorra jorratzen ditu taldeak. Diskoz disko, taldearen soinua indartzen joan da, eta bide horretan gitarrak gora egin dute kantu berrietan. Bai, bueno, niri abestiak etara, premaketa hori Gartxot pasa zidan, eta landu nituen diska eta abestiak eta horrela, eta estudioan landu genuen gitarraren soinua asko, eta gero nire pintzeladak eta hori jarri ditut, eta jazta, baina abestiak eginak zeuden batzuk ja zegoen diska osoa egina, bakarrik barriratu eta grabatu gero, eta hori. Bai, berez, diska honetarako, esan dugun bezala, aurre lanketa izan da potentziagoa, eta baita Ikerren esku sartzea ere potentziagoa izan da nolabait, orduan nabaritu egin da, esan duzun bezala, diskan lanketa nolabait potentziagoa dela, izan dela. Orduan, bai, gitarrak potentziagoa dira, riflak gehiago landu dira, eta berezku sartzearen nabaritu egin da. Abestu guztiak horretik egin ziren, sortu ziren, baina bera sartu du bere mogia pertsolana. Eta asko nabaritu dugu bai, pozik gaude. Vivo y de negro, negro es mi corazón y es como fuego. Cuando hago rock and roll
5 urteetan 4 disko kaleratu ditu taldeak, kantuak egiteko orduan duten erraztasuna argi utziz. Edo hori edo pixkaterotu eroa garela, ez? Etengabe esan dugu moduan, edo sortzen, edo kontzertuak ematen gabiltza, eta bai, hasi ginenetik ez dugu inoiz frenoa sartu, ez? Eta gustatzen zaigu daramagun erritmoa. Eta oraintxe bertan baita ere gaude sorkuntza lanetan eta orduan etengabe mugimenduan, ez? Musika bezala, hitzak ere odarkorrak dira taldean. Letra sozialak dira nagusiki, non eliza, politika edo polizia kolpatzen dituzten kopidari gabe. Bestetik, gai pertsonalagoak ere badira. Gartxoten buruan dabiltzan burutapen eroak hitz bilakatzean. Esan duzu moduan, ia gehienak sozialak dira. Gaur egungo, egoera dela eta ezin ditugulako amodio kantak egin, ez? Ez du guzti, amodio kantak egin behar direla gaur egun. Eta, sortzen dugu musika bortitza den moduan, letrak ere bortitzak izan behar dira. Eta ez dakit, bai. Ezkin finean, lanketan erea da, egiten dute etxean, baina ez dakit. Gero baita ere taldeak pisua dauka, ez? Bidatzen dugu mesuan, eta baina bai, ez moduan balak botatzeko garaia da, ez? No apto para acuerdos izena darama lan berriak. Era batero dagoen mundu honetan, eroa zein den galdetzen duen izenburu iradokitzailea. Kolokan jarri dugu batez ere, edo intentzioa zen, eromenaren eta zentzutasunaren marra hori, ez? Kolokan jartzea, zeintzuk dira eroak, ez? Edo gu edo beraiek, edo aldere bez. Eta gustatzen zaigu ero izatea? Nire bintzat bai. Bestela, eroen bizitza askoz ere divertigarria da, ez? Nagusiki gazteleraz dira kantuen hitzak. Alta, euskeraz eta ingelesez ere aritzen dira batzuetan. 3 hizkuntza hauek osatzen dute The Guilty Brigade taldearen testuen unibertsoa. Nire ama hizkuntza gaztelania izan da, baina euskaraz ikasi egin dut betidanik, bera baita ere. Orduan, hoekin moldatzen naiz gaztelaniaz, baina ez dugu aztertu nahi euskara, ez? Nengoa gara, eta ez dugu hori ukatu behar inoiz, ez? Orduan, eta defendatzen dugu, ez, euskara, noski. Eta gero batez ere horregatik. Eta gero ingelesa batez ere influentziak direla eta entzute ditugu yankiak diren talde pila bat, ingelesak eta orduan baita ere musika ingelesa ez dakit, gustatzen zaigu. Orduan horregatik batez ere egiten dugu hiru hizkuntzatan. Diskoan 2 kolaborazio garrantzitsu topa daitezke. Alde batetik, Non Servium taldeko kideak daude. Bestetik, Kaotiko taldeko Hawaiikoren ahotsa. Biak ala biak erreferente zuzenak taldearentzako. Erreferentzia, ez? Bai musikaldetik, bai pentsatzeko eran, baita ere. Orduan, horregatik batez ere hore izan da, ez? Beraiek parte hartzea gure diskan. Eta gero bestaldetik parte hartu izan zuen Hawaiiko, Kaotiko taldekoa eta Pura Joseko abeslari baita ere. Eta horea, ez? Azken finean izan dira referente, bai Non Servium bai Kaotiko. Orduan horea, ez? Gure diskan parte hartzea beraiek. Bai, ere grabatu dute Simon eta Urtzi bi abesti, bakoitzak berea, lehendabiziko gitarristak eta hori bakoitza bere abestia zuten eta hori, eta pues oso guretzat beraiek zerbait grabatzea piso handia izan dute taldean eta hori, eta ere kolaboratu dute. Uda aurretik ikusi zuen argia diskoak. Denbora bat pasa denean, atzera begira jarri ditugu diskoa eta haren artekoak aipatzeko eskatzean. Egon gara batez ere orain arte, ezagitzen bat kontzertu eman ditugun, 30 edo martxotik ona, oso ongi, zenbaki ari dagokina ez. Eta batez ere eman ditugu Euskal Herrian, asko atera zaizkigulako, baina baita ere joan gara bestatu dizea. Baina ez dakago ez ere
preferentziarik ez. Berdin zaigu non jo, baldin eta gure jendea, baldin badoa. Askotan nobeda baita ere, jotzea gaztetxe batean edo sala batean, ez? Jendea jumartizu zu ikustera, Kriston festival batean baino, ez? Jendea hor junten da, igual zure atzetik gatozen taldeak ikustera zu baino, orduan nahiago dugu hori. Bertutasun hori ez, beti mantentzea. Bide huts, 10 urte, 2007-2017. Bilduma bat, bide hutseko taldeon 10 kanturen irakurketa berria. Miraiak, gure artekoa, begirada, zeharkakoa. Tolosako bonberenean aurrera doa musika egitaragua. Azaroa hilabete oparo izango da non 10 kontzertutik gora antolatu dituzten. Musikalki egitarau polita osatuz. Azaroaren 10 gauean Belarminak taldea eta Peti eta etxeko uzta hariko dira zuzenean. I'm right on the brink. I'm tired of waiting to smile, yeah. Right on the Nicky Gil musikaria Euskal Herrian izango da laster. Azaroaren 15ean Convent Garden gunean eskainiko du emanaldia Donostian. Hauxe izanen da gurean eskainiko duen emanaldi bakarra. Nicky Gil roots and rolleko egin berria da, eta disko berria aurkeztuko du emanaldi honetan. Bere zuzenekoak sekulako musika festa izaten dira.
Pillazo taldeak Como Convertirse en Nada disko berria aurkeztuko du Irun herriko Tunkaretoan. Honakoa taldoren iraupen luzeko 6. emaitza da, eta betiko punk giroetan dator. Emanaldian Korkones eta Jakolet 52 taldeak ariko dira ere. Un amor aplastado por impuestos y deudas. Unos niños preciosos aprendiendo en la escuela la vida de los esclavos en el siglo XXI. La vida de los esclavos en el siglo XXI. Frantziar estatuko metal estenan talde ezaguna da Nostromo banda. 80. hamaraldian izan zuten sona handia izan zen, eta urte batzuk lozorroan izan eta gero, bueltan dira berriz. Metala jarkorea eta greencore doinuak dira beraienak. Emanaldia Pip All Star talde lapurtarrak zabalduko du, biko formatuan. Urte asko estenatokietatik kanpo izan eta gero, bueltan dira hauek ere. Emanaldia Biarritz hiriko Atabal aretoan ospatuko da ostiral gauez. Ezetasun auzoko Martin Deunaren jaiak ospatuko dira asteburuan Getxon. Azken urteetan bezala, txosna eta kontzertuak Algortako Iturgi Txikiko parkean izango dira. Azaroaren 10ean Gigatron taldeariko da heavy metal erritmo umuritxoekin. Ondoren, Urrats taldearekin Erromeria.